Bueno, jarraian azalduko dut irratiaren erabilera azkar batean, bale? Lehenengo, entxufatuta dagoela begiratu, bale? Ordenagailua zein irratia, eta gero hemen atzean dagoen klik batean, on eman, bale? Ja piztuta daukagu, eta hauek dira mikrofonoen kontrol botoiak, bale? Daude bat, bi, hiru, lau eta bost mikrofono, bale? Bosgarrena berezia da, ni hitz egiten ari naizen hau, pinganilloa daukalako, bale? Eta orduan eskua mugitu ditzakedalako, bale? Seigarrena ordenagailuko musika edo sartuko zen seigarrenetik, eta zazpigarrenetik mugikorra, bai? Mugikorra hor konektatu behar da, baina oraindik konektatu gabe daukagu, bai? Azkena da volumen nagusia, bale? Hau beti goian eduki behar da grabatzerako. Ikusten duzu hor, grabatzen ari nizela, bai? Orduan, lehenengo gauza egingo duguna, sartuko ditugun mikrofono guztiak doitu, bale? Bosgarrena erabiltzen ari naiz, nola doitu? Hau pantalla hau taktila da, bai? Orduan bosgarrena, behin klikatuko tak, bale? Eta ikusten duzu nire volumena nola sartzen den hor barra honetan, bai? Ikusten duzu? Oda, saiatu behar gara hor beti, bueno edo ona izaten, bai? Pertsona batek oso altu hitz egiten badu, edo mikrofonotik oso gertu, igual pixka bat jaitsi egin beharko du, bai? Hemendik. Eta hola doitzen da, bai? Taktila. Edo batek oso bako hitz egiten badu, gora goigo beharko du, bai? Helburua da guztien ahotsa sartzea, ona rango hortan, bale? Zer gehiago egingo dugu? Musika nola sartu, bai? Ordenagailuan adibidez, ezta? Ipiniko dugu kantu bat, bale? Play, eta ez da sartzen zergatik, ordenagailuaren botoia bajo dagoelako, bai? Honekin jolas egin dezakezue, bai? Adibidez, hau hitz egiten ari zaretenean jaitsiz, eta isiltze zaretenean igoz, bale? Oso ondo, zer gehiago? Bai, hau, botoi hauek dira preseteatutako soinuak, bale? Adibidez, ematen badiot, bai, badaude zenbait zarataia sartuta, bai? Txaloak nahi dituzuela, hemen daude, bale? Zer gertatzen dauekin? Egin dezakegu preseteo geure kuina edo sintonien preseteo. Nola? Gusten duzu hemen? Bederatzi laukitxo horiek? Bederatzi laukitxo horiek kontrolatzeko da, bai? Klikatuko dugu, hau taktila da, bai? Eta hemen daude, honentxe klikatu ditudanak, bai? Adibidez, piano elektrikoa pintzen du hemen, hau izango da, bai? Hemen daukadan, hau erdikoa. Bai? Guk grabatu nahi dugula bat, bank A-tik pasatu beharko dugu, hemen fletxa honien klikatuta bank B-ra, bai? Bank B-en, jaurrez beste irakasle batzuek grabaturiko soinuak daude, bai? Ikusten duzu kolore aldatu dela, bai? Eskerrean ematen modu, urdina da. Bank B-en gorria da, bai? Eta daude beste bi bank edo repositorio, bale? Orduan bank B-en, adibidez, lehen grabatu berri dugun kuina bat daukagu, bai? Bale, honek aukera ematen du, ikaslei kuinak asmatzeko eskatzeko, eta haien normalian ilusio berezia egiten dieten gauza, bale? Zer gehiago, ja amaitzeko, bale? Bukatzen dudanean grabazioa, honi stop emango diot, stop, bale? Eta grabazio hau bidaliko dut zerara. SD-an gordeta geldituko da, bale? SD-an gordeta. Orduan, nola pasatu SD-tik ordenagailura, bale? Orain volumena joango zait, baina klikatuko dut hemen SD, bale? SD eta transferri eman beharko zaio, bai? Eta transferri ematean volumena joango da, baina hemengo grabatu berri dugun grabazioa joango da ordenagailura, bale? Orduan, lehenengo ingo dut nire grabazioa eten, stop batekin, bai, tak, ikusten duzu, grabazioa sartu da, eta hori ningu transferitu. Transferitu egingo dut. Eta agertuko da hemengo karpetan, bale? Hemen karpetetan, irratia bilatu beharko duzu, eta gero, hemen, bai, apirilaren 9an, 10:04 grabatu, bale? Eta hor daukazu grabazioa, gero nahi duzuna egiteko edo editatzeko edo nahi duzuneako. Oso ondo!